Gaurkoan abuztuko hilabetera begira jarriko gara, hemen Sargian parkean gaude gaurkoan, baina hemendik gertu abuztuan eukiko dugun hitzordu bati begira jarriko gara, hain zuzen ere Irungo Euskal Jiraz arituko gara datozen minutuetan, eta horretarako kameraren aurrera Iñaki Olazabal eta Aimar Marcos gonbidatu ditugu ekitaldi honen antolaketa batzordeko kide diren heinean. Orduan, elkarrizketarekin hasteko bikote lehenik eta behin aipatu behar dugu aurtengoan Euskal Jira nobedade garrantzitsuak dakartzala, ez? Aurtengoa abuztuaren 8-tik 10 izango da, baina aldaketa garrantzitsuekin, ezta? Bai, horrela da. Erotu egin gara eta jirari buelta importantea eman diogu eta aldaketa guztierek beti buruan izan ditugu aspalditik, baina azkenik uste du aurten momentua zela eta beti aldaketa horiek pentsatu izan ditugu Euskal Jirari etorkizuna bat emateko eta bermatzeko Euskal Jira hemendik urte askotara bizirik jarraituko duela. Esango dugu lehenik eta behin iaz jada jakinarazi zenutela antolaketan arazoak izan zenituztela, pixka bat etorkizun hori kolokan ikusten zenutela. Orduan imaginatzen dut aldaketa hauek egoera horrekin nolabaiteko zerikusia izango dutela, ez? Bai, oso lotuta dago, oso gaizki pasa genuen, Euskal Jira oso egoera larrian egon zen, zorionez, iazko edizioa asko sobetu atera zen, eguraldia lagundu zuen, eta batez ere Irungo herriak hor egon zen, Euskal Jirari bultzada bat emateko prest, eta hori esker Euskal Jira bizirik jarraitzen du, eta, zoritxarrez, festa guztiak bezala, dirurik gabe ezin dira aurrera atera. Beraz, aldaketak ere, diruarekin lotuta daude, bai. Horixe da, jarraian aldaketa garrantzitsu horiek zerrendatu eta azalduko ditugu. Lehena edo agian deigarriena izango dela, desfilearen orduaren aldaketa izango da. Izan ere Euskal Jiraren desfilea izaten da data honen hitzordu nagusia edo, orain arte arratsaldez egiten zen, larunbat arratsaldeko 6etan, eta orain goizera pasatuko duzue. Nolatan hartu duzue erabaki hori? Ia esateko orain dela pare bat 3 urte Baskari batean, askotan aipatu dugu, baina azkenean berak proposatu zuen aldaketa hori egitea, Eneko Itzurtzegirekin hitz egiten Baskari horretan, bera proposatu zuen, edo galdera bota zuen, eta zergatik ez duzu pasatzen jira goizera. Eta jadak, hasieran, ez dakik, gatu ginen pixka bat horrela harrituta, eta Euskal Jira goizean, beti egita arratsaldez, orain batean goizean egitea pixka bat arraroa zueta izitzaigun. Baina, azkenean ideia hori bueltak eman dizkiogu, eta azkenean goizean egitea jira, beste aukera gutxi batzuk irekitzen ditu arratsalderako. Orduan, Elizondon egiten den bezala, Standarren Biltzarrean egiten den bezala ere goizean egiten dela, eta Euskadin ere beste zenbait tokitan ere jirak ospaitzen direla, eta kasu gehienetan ere goizez egiten direla, esan genuen, zergatik ez Irunen ere ezin dugun horrela egin. Eta aurten, gure asmoa da probatzea eta ikustea jendeak zenolako harrera egiten dion erabaki honi. Horixe da, gero aipatuko dugu ere, larunbatan geldituz, jiraren ostean bazkari bat egiteko ideia luzatu zenutela. Ez dakit ideia hau garatu duzuen, pixka bat asmo horrekin jarraitzen duzuen, zer nobedade bat izango litzateke, aspaldi egiten omen zuen zerbait, baina zuek berreskuratuko duzuena. Eta goizean egitea jira ere, bazkari horrekin lotuta ere badago, azkenan esaten genuen, goizean jira bukatzerakoan, eta jendea giro honean jarraitzeko, lehen gare batean Uranzu frontoian egiten zen bazkari hori berriro egitea ere oso ideia ona irutzen zitzaigun. Eta ideia horrekin jarraitzen dugu, eta esan dezakegu herri bazkaria egongo dela, hori tokia ez da izango Uranzu frontoia, beste frontoi batean izango da, Santiago frontoian egingo dugu. Eta, gure asmoa da 500 pertsonentzako herri bazkari bat antolatzea. Egia da, bazkari horretan jiran parte hartuko duten musika eta dantza taldeak ere bertan egongo direla, baina gero irundarrei ere gonbidapena luzatzea ere da gure asmoa. Horixe da, larunbat arratsaldea beraz, beste nolabaiteko ekintzekin bete beharko duzu, ez da?
Claro, hori da ideia nagusiena. Azkenean, arratsalde osoa libre izan da, gure asmoa da, behin Baskaria bukatuta, nahi dugu antolatu kale jira bat, Santiagotik Urdaniberaino, jendea erakarri Urdanibia plazaraino, eta Urdanibia plazan pixkat girotzeko zenbat ekitaldi prestatu egin ditugu. Dantza eta musika taldeek joko dute, gero Kemenek antolatzen duen urtero, azkeneko urteetan antolatzen duen erromeria ere hori izango dugu. Gero dantzaldia edo aurreratuko dugu, gare batean 10etan hasten zena nahi dugu pixkat aurreratu, giro ederra sortzeko Urdanibia plazan. Eta aurten jaiarekin bukatzeko DJ bat ere hartu dugu, así que parranda polita antolatzen saiatu gara, bai? Hori da, dena ziurtatuta dago beraz, giro ona egongo dela Urdanibia plazaren inguruan. Eta azken urteetan ikusi dugu jada, asteburu osoko festa batean bihurtu nahi duzuela Euskal Jira, ez? Agian lehen hori, larun bat arratsaldera edo eguerdi partera mugatzen zen, baina pixkanaka luzatzen joan zarete, eta aurtengoan ere, berdin egiteko asmoa iragarri zenuten sare sozialetan, ez? Bai hori, ostiraletik aurrera ekintzak egingo zirela, ez? Bai, ostiran ere iaz bezala, batez ere antolatu ditugun ekintzak batez ere, pentsatu dugu ere aurrek ere garrantzi handia daukate, azkenean jiraren etorkizuna ez, hor egongo delako, eta iaz egin genituen ekitaldiak errepikatzea pentsatu daukagu, beraz erraldoi desfilea esango dugu, Irungo Atzinakoek bereien erraldoiak eta buruhandiak ere aterako dituzte, gero gaztelu puzgarriak ere izango ditugu, haur jolasak, ur zezenak, eta aurten ere gainera bi kontzertu izango ditugu. Alde batetikan matraka izango dugu, eta gero amarterdiak aldera edo Ziribito Horrekos taldea ere joko dute Urdanibia plazan. Hori da, egun konpletoa ere. Eta aipatu zenuten aurrekoan ere, hori txosna zuentzat laguntza handia dela, ez? Arazo ekonomikoak eta aipatzen zenituztenean, hori azpimarratu zenuten. Azken fineak, hori, azaldu duzun moduan festa batek aurrera egiteko, naizta ez, babes ekonomiko hori egon behar da atzetik, ez? Guri pena pixkat ematen dugu dirutaz hitz egitea, baina azken fina dirua behar dugu festarekin jarraitzeko. Irungo udalak hor dago, babes ekonomikoa ematen digu, baina babes ekonomiko horrekin ez da nahiko. Orduan Euskal Jirare gai izan behar da diru bat ateratzeko eta antolatzen diren jarduera guztiak aurrera emateko aukera izateko. Aurten gainera, normalean beti taberna handi bat izaten dugu, non sardina, txistorra, talak eta saltzen diren, baina aurten bigarren txotna bat ere jartzeko asmoa daukagu. Hor batez ere edaria salduko da, eta espero dugu horrekin eta batez ere Irungo herriaren laguntzarekin diru pixka bat ateratzea horrengo edizioa ere bermatzeko. Azkenean, gu nahi duguna da gero eta jira potenteagoa egin, gero eta jende gehiago erakartzea gure festara, jendea egun polita pasatzea, eta nik uste dut Irunek merezi duela halako festa bat izatea abuztuan. Nik uste dut, beste festekin gertatzen den bezala, irundar batentzat jira oso festa berezia da, nik uste dut hori denon artean zaindu behar dugula, eta barruak gaudenok horretan gabiltza, bai. Horixe da, aipatuko dugu ere, abuztuan izan arren eguraldia ez dagoela inoiz ziurtatuta, eta honek festaren balantze ekonomikoan eragina izaten duela, ez? Orduan jendearen babesa beharrezkoa izango dela. Eguraldi ona egon behar du bai ala bai, eta eguraldi hain onaz badateratzen gu pentsatu nahi dugu Irungo hiriak hor egongo dela eta bere laguntza eta emango digula. Aipatuko dugu ere, igual jende askorentzat da Euskal Jira festa ezaguna izango dela, baina beste batzuetan, agian hemen ingurukoa ez diren horientzat berria izango dela. Orduan pixka bat laburpen azkar bat zer den, edo pixka bat nola jantzita etorri behar den, edo lehen aldiz parte hartuko duten horientzat, ohar batzuk. Jendeari eskatzen dugu baseritaz jantzita jutea.
Hombre, kanpokoak baldin badira, pues, azkenean alkaudora edo kamiseta txuri batekin eta kuadradun sapi batekin etortzen badira, horrekin nahiko. Baina azaltzea zer den Euskal Jira, azkenean, garai batean Euskal Jira zen jira ez, bakizue gurdiak ateratzen direla, eta gurdiak aipatu ditu dela, zer esan urtero gurdi horiek ateratzen dituzten elkartei eskerrak eman, beraie esker Euskal Jira bizik mantentzen dugu. Eta desfile hori, esatzen nahi gara ere ondo zaintzen, kanpotik ere dantza eta musika taldeak ekarri nahi ditugu. Gurdiak badakizue idiez tiratutako gurdiak izaten direla, animali horiek ikustea hemen halako inguru batean, hiri inguru batean zerbait ikusgarria da. Eta gero elkarte guztiek egiten dute lana beraien gurdietan ere ikustekoa da. Azkenean gurdi horietan isladatzen diren motiboak oso politak izaten dira eta gainera Irungo historiarekin oso lotutak daudenak, ez? Antzinako eraikuntzak edo lanabesak edo galdu egin diren lanbideak eta edo Irunek izan zituen eta oraindik dituen, ez? Txoko bereziren bat ere isladatzen dira gurdi horien gainean eta nik uste dut, kanpotik etorriko den pertsona batentzat oso ikuskizun polita izan daitekeela. Eta bukatzen joateko konta iguzue, behin aldaketa guzti hauek jakinarazita jendeak nola erantzun du, nola hartu du, edo nolakoak izan dira lehen erreakzio horiek? Pixka deretarik, ez? Batez ere, goizan egitea jira, haian jendea hasieran horrekin pixkat, geratzen dira pixkat como deskolokados, ez? Baina nik uste dut orokorrean jendea ondo hartu duela, eta nik uste dut ere, azkenean, hor batzordean gaudenok, gara jira antolatzeaz arduratzen garenak eta jendea pentsatzen du, hauek hor badaude eta hauek honetaz arduratzen badira, arrazoiak izango dituzte. Gu, aldez aurretik esatea, egin ditugun aldaketa guztiak, lehen aipatu den bezala, egin ditugula Euskal Jirari etorkizun polit bat emateko. Espero dugu hanka sartzea eta ikusten badugu hartu ditako erabakiak ez direla ondo hartzen, horri buelta bat emango dugu. Azkenean, importantena da, egun horretan jendea ateratzea, goizean, eguerdian, arratsaldean edo gauean, edo egun osoan, baina kalera ateratzea eta egotea Euskal Jiran murgilduta, ez? Horixe da, guk hemendik munduko zorteon guztia opa dizuegu eta lehen edizio berri honetan zorterik onena izan dezazuela, bai eguraldiarekin eta bai jendearen parte hartzearekin eta mila esker kontatutako guztiarengatik. Eskerrik asko zuei.